Pixkoak gehiago indezakeu, atzetik aurrea gehiago joan da, agresibo jokatuta. Elkarrekin entrenatzen ginen askotan, pilota zale izan dare bai pilotaz asko hitz egiten ginen. Gaiatu zen momentu bat, Oinatzek erabaki bat hartu zuen, nerekin parte hartu nahi zuen txapelketetan, eta alde horretatik unilaterala izan duzen, Oinatzek hartutako erabakia izan duzen. Ze Valentin Monipen, 13 urte ondoren nik uste ona, ez? Jokatzeko gaude, eta jokatu behar du. Nire kezkaik ondina bere limite eta ailatzea zen, ez? Nik uste zentzu hortan ez baldin bagaiatu oso gertu gelditu gala, nire aldetik behintzat oso pozik eta oso lasai. Beti ez gai ondu ados. Masters bat jokatuzun, ni gabe jokatuzun Masters bat. Etapa bat izan du ginen pixko bat dispersatu ginena, eta nik uste hortatik ebai berrindartuta atera ginela, ez? Oinatzek beti erakutsi du izaera berezi bat, eta zailtasunen aurren bai indar berezi bat dauke bere burun. Momentu txarra ere bai aurre egiten ere pertsonalidade berezia dauke, eta bai, izan du die garaiek txarrak, baina jota ez dut sekula ikusi. Hain maitea zergatik? Nik uste bere izaerangatik. Ze izan den Oinatz Bengoetxean eretzat? Urrezko etapa baten pilotari referente bat, ez? Balorea hundik transmititu dituenak frontonen, ez? Eta pilota mundutik kanpora egia esan, anai bat. Arro nago, oso arro nago. Emozionatuta aldi beren, egia esan, baina pozik.